Jauri Etxalde, Unai Zabai eta Bion artean egindako dokumentaltxo bat da, 20 minutukoa. Juanan Zabala eta Beñaten historiaren ingurukoa, Jauri Etxalden gertatzen dena. Juanan duela 3 urte erretiratu zen, ez ditu oinordekorik, eta berarekin lanean sartu zen Beñat. Orduan alde horretatik, hasieratik gure arreta deitu zigunez, generazio salto hori bertan aurkitzea. Gainera Juananek getxostarrez hitz egiten du, hemengo herriko dialekto batean, eta Beñatek ordea bizkaieraz edo batueraz, ez? Orduan hor ere izan genuen beste abia puntu bat, historia jorratu ahal izateko, eta pizka bat hortik tiraka hasteko. Eta ere aurkitu genuen, bereziki San Nikolas ikastolako umeak bertara doazela, hainbat ekintza eta haiekin hainbat gauza egitera, adibidez, Artoaren ibilbidea. Aradoaz, Artoa bildu, errotara joan, Artoa irina egiteko eta taloak gero egiteko. Orduan hor genuen, 3 generazioen kate hori ez, kate begia deitu diogu, azkenean Juanani esker lortu dugu Beñat hor egotea eta berarekin batera ere umeak etortzea, guztiak baserria ezagutzea, Etxaldea ezagutzea, eta gainera horrez gain euskeraren behintzat ezagutza hori ezagutzea.